Kaixo, zer moduz zaudete? Ongi etorriak Ideatelas bideo aholkuetara. Zer moduz? Ongi? Ni Alasne Juaniz naiz eta Iruñeko mankomunitateak antolatzen dituen ekintza desberdinen artean dagoen Kosetelas espazioko begiralea naiz. Halako bideoak egingo ditugu eta ikasiko dugu oialekin egindako eskulanak egiten. Bale? Eta gaurko eskulana izango da origami tximeletak. Ezagutzen dituzue? Oso polita dira. Origami tximeletak egingo ditugu. Tximeleta hauek egiteko lehenengo zatia oso sinplea da bi oial jostea, bai? Bigarren zatia pixka bat zailagoa da, horregatik lehenengo zatiari denbora gutxiago emango diogu eta bigarren zatiarekin denbora gehiago emango dugu, lasaiago egongo gara. Bai? Hasiko gara? Aupa, oso ongi. Hauek izango dira erabiliko ditugun materialak. Oialak, artaziak, edo guraizeak, regla, orratzak, jostorratzak, eta aria. Bai? Ongi da. Gogoratu, halako lanak egiteko etxean ditugun oialak erabili daitezkela. Hau, alkondara baten zati bat da. Eta hau, oial muestrario baten beste zatitxo bat. Bai? Bi oial hauek berrerabiliko ditugu. Ongi da. Nahi dugu neurrikoa egin dezakegu. Beti ere izan behar du. Alde batean, bestean, baino 2 zentimetro gutxiago. Kasu honetan, 16x14 egingo dugu. Egin dezakegu, nahi dugun neurrikoa egiten baditugu txikiagoak, segun zertarako erabili nahi dugun, egin daiteke txikiagoa edo handiagoa. Bai? Nik egingo dut nahiko handia, zuek ikusi ahal izateko ongi, gero oialak dolesterakoan ikusi ahal izateko ongi pausoak. Bai? Oso ongi, orduan egingo dugun lehenengo gauza izango da oialak enkaratzea. Jarriko dugu aurpegia eta aurpegia. Jarriko ditugu hemen txukun ongi jarrita, eta jarriko dizkiogu orratzak zentzu hontan. Zentzu hontan jartzen baditugu, gero josteko makina pasatu ahalko dugu orratzak kendu gabe eta hilbanatu gabe. Pasatuko dugu inguru osotik, bai? Pasako dugu ingurutik zentimetro erdira gutxi gora bera eta utziko dugu hemen halako espazio bat gero oialari buelta emateko. Dena josita daukagunean, bai? Ikusten duzue? Eta hemen zatitxo bat utzi dugunez, nahi badugu moztu alditugu hemen izkinak, gero buelta ematerakoan ertzak ongi ateratzeko, bai? Txukunago geratzeko. Eta egingo duguna da buelta eman. Buelta emango diogu eta aterako ditugu ertzak ongi kanpora. Bai? Behin ertz guztiak atera ditugula, ertzak ateratzeko nahi baduzue, artazia sartu alduzue eta ertzak ongi atera, baina kontu zibili ze hautsi aldugu oiala. Gero, lisatuko dugu, dena ongi geratzeko, eta hemen irekita utzi dugun tokian, sartuko ditugu bi oialtxo hauek, bi zatitxo hauek barrura, eta ongi itxiko dugu, bai? Orain, pespunte bat josiko dugu inguruan, hau ere itxita geratuko da, ertz-ertzean, inguru osotik, pespunte txiki bat. Behin pespuntea josi dugula, hasiko gara oiala dolesten, tximeleta sortzeko. Ados? Dolestuko dugu erditik. Hau da luzeera eta hau da zabalera, bale? Hau da luzeena, 16 neurtzen zuena. Dolestuko dugu erditik. Eta gero dolestuko dugu berriro erditik.
bai? Saiatu hau ongi zapaltzen edo plantxa pasatu, bai? Geratzeko markak. Gero zabalduko dugu eta hasiko gara. Gogoratzen duzue txikitan paperezko hegazkinak edo paperezko itsasontziak egiten genituenean? Ba, antzeko zerbait da. Hasiko gara hemendik dolesten, eskin hau, eta eramango dugu ona. Emango diogu buelta eta egingo dugu gauza bera. Bai? Forma hau geratu behar zaigu. Egin frogak nahi duzuen alditan forma hau lortu arte. Desegin behar baduzue berriro eta berriro egin. Bai? Lehenengo aldia denez ez da inerreza. Gero hau dolestuko dugu barrura. Beste ertz hau ere dolestuko dugu barrura. Bai? Eta gero hauek goraka. Bat. Eta bi. Eta ikusten duzuene, ja, tximeleta ikusi alda. Bai? Jarriko dizkiogu bi alfiler hemen eusteko, bai? Josi baino lehen ongi eusteko. Emango diogu buelta, dolestuko dugu ertza goraka eta jarriko diogu beste alfiler bat, hemen. Horrela, eusteko. Behin tximeleta dolestuta daukagunean, egin behar duguna da josi ez desegiteko. Bai, orduan egingo dugun lehenengo begira, hemen ikusten duzue bi oial hauek daudela banatuta. Alazta, egin behar dugun lehenengo gauza da bi oial hauek lotu. Eta hauek ere lotuko ditugu. Orduan, sartuko dugu orratza hemendik eta aterako dugu hemen eskin bat hartuta, oso gutxi. Bai? Eta orain egingo duguna da puntu ezkutua. Puntu ezkutua egiteko egiten dena da, beko oialan hartzen da satia handia, baina goian hartzen da punta txiki bat, bai? Lortu behar duguna da, ongi eustea, baina ez ikustea goitik puntada. Hartuko dugu azpian eta goian. Bai? Hemen behan hartuko dugu ongi, baina goian aterako dugu punta txiki bat. Hemen bera ilagatzen garenean, hemen bera hasiko gara beste aldetik, beti gora, bai? Orain alde hau. Ikusteko zer egiten ari garen zabalduko dizueta ikusteko ongi. Egin duguna da josi hemendik bera, puntada eskondida edo puntu ezkutua delakoa. Eta orain egingo duguna da gauza bera, baina alde honetatik. Ados? Induko diot alfilerra hau, eta hasiko gara. Betik, gora. Behan hartuko dugu puntada gozo bat, baina goian hartuko dugu pixka bat, bakarriko oiala. Ez ikusteko. Oso ongi josi dugu eta orain gora llegatu garenean, pasatuko dugu orratza beste aldera eta harrapatuko dugu dolestu dugun punta hau. Aterako dugu hemendik eta hemen puntada pare bat emango ditugu. Bai? Eta orratza sartu, orratzari bui buelta eman, tietu eta orain ja daukagu lana lotuta. Ados? Eta geratu zaigu tximeleta polit bat. Bale, hasieran komentatu dizuet niretzat zailena dela
zuek ikusteko ongi dolesturena, bai? Dolesturak eta gero nondik josi behar den. Orduan errepikatuko dizuet. Hau da beste oial bat, bai? Erabiltzen baitugu bi oial oso desberdin ikusten da hobeto kontrastea. Ados, orduan egingo dugu gauza bera, dolestuko dugu horrela, erditik, dolestuko dugu berriro erditik, markatuko dugu oso ongi, etxean baldin bazaudete plantxarekin, zabalduko dugu eta hasiko gara origamia egiten, bai? Dolestuko dugu horrela, bai? Hemendik erditik, jak, emango diogu buelta, dolestuko dugu ertzau beste aldera, eta gogoratu lortu behar dugu irudi hau. Gero sartuko dizkiogu bi ertz hauek barrura. Bat eta bi. Eta igoko ditugu beste hauek goraka. Bat eta bi. Bai? Honek kolore biziak dituenez, igual ikusten da hobeto kontrastea. Jarriko dugu hau ongi, lotuko dugu, emango diogu buelta, dolestuko dugu punta hau goraka, eta lotuko dugu. Eta orain gogoratu, josi behar dugula atzeko oiala, honi, aterako dugu hemendik, joango gara hemendik josten, igoko gara hemendik, pasako dugu orratza beste aldera, eta emango ditugu puntada pare bat hemen. Nahi baduzue, gero lotu alduzu ere hemen, eta hemen puntada pare batekin, ez da gehiago behar. Daukagu, tximeleta polit bat. Bueno, hau izan da dena. Tximeleta datoreak. Hauek. Bai, gogoratu, erabili ditugula hilean jartzeko, edo hemen brotxe moduan, jarri aldizkiogu alambre batzuk eta jarri etxean apaingarri, edo sokatxo, ari batzuk jartzen baditugu ere egin ditzazkegu zehaskan jartzeko mobilak, haur txikien dako, ikusteko tximeletak, nahi dugunerako, apaintzeko gure etxea edo nahi duguna.